niri asko guztu eta zelan dauen banatute. Azkenean, bi eremuak, bai euskal kulturan eta hezkuntza modernoanak batu egiten dire, eta ikasgaietan ez dire berrepikagarriak, elkar elikatzen diren ikasgaiak direla esango neuke, eta arduen jasotakoa dana izan da, gehiengoa oso positiboa izan da zentzuela. Eta nik uste banea batez behengo urti, ez da azkenien aurreko urtiek izan die orokorrauak edo azkenien ikasgaietan eta baingo urtien hasi gara buru bat euskal kulturan sakontzen eta nik uste dut hori ondo bideratute dauela, baina azkenengo kurtsoan hori euskal kulturan ondo sakontzeko eta jakintza hori irabazteko. Nik uste dut oso banatuta dagoela, alde batetik itzulpegitza arloa edo normalkuntza arloa eta irakasle izateko arloa, eta gero praktika eta teoriaren arteko balantza nik uste dut oso dagoela. Eta nik egituko neuke askotan kanpotik ikusten da gradu hau gehien bat dagoela zuzuta irakasle mundura edo irakasle izateko. Eta ikusi dugu zen ikasgai esker, nik uste gehiengoa konturatu garela beste esparru batzutan ere egin aldala lan, beste esparru batzutara sarrera dagoela, ez bakarrik hezkuntza munduan. Ez dut dagoela banatuta. Azkenien hori da erakargarriz ez dakit konturatzen zarela irtera asko deko zela eta mileok zinio deko zuz lan eitzeko eta azkenien igual beti preguntiz ezko bai, gero ze irakasle izango zara ez dakit azkenien oso tipikoa da hori eta aukeri da konturatzeko irten bidea asko dauzela eta lan munduen nahiko eremu zabala eko gula bai.